Kaixo, gu klareta azkartxarko txef onenak gara, eta gaur... Errezeta politikoa prestatuko dugu. Hasiko gara! Lehenik hartu itz bat eta zatitu txiki-txiki. Bigarrenik hartu beste hitz bat eta linitan bildu. Ondoren, hartu hitz bat eta tipulatan erregozi. Jarraian, hartu adjetiboa eta kendu azala. Gero, hartu adjetiboa ikurra eta gatza bota. Horrengoz, hartu puntuak eta komak, eta sartu lapikora. Hori amaitzerakoan, hartu azken hitza eta kuilararekin erabili. Amaitzeko sartu guztia labera. Eta handik ordu batera, baietz, poema bat atera. Ui, ordua da? Lapikoa labetik atera beharko dugu. Lapikotik platerera. Plateretik koilarara. Eta koilaratik zure espainetara. Ze gozo! Etorri, etorri! Hau bai gozoa. Eta hau izan da gure errezeta poetikoa. Agur! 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 Agur!